dakizuenez Euskaraldia hasi da gaur, 11 egunetan lehena da gaurkoa, eta oso pozik gaude halako hasiera bat ematearekin, zuek guztiekin batera, eta horrekin animatu nahi zaituztegu gaur jantzitako txapa egunero jantztera, eta esan bezala 11 egun hauetan gure hizkuntza ohiturak pixkat aldatzera eta euskarari lehentasuna ematera. Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan, zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Daitzezitz, etorkizuna berreraiki, daitzezitz, dena aldatzen ikasi, tatarara, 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 entzun gure bihotzaren taupa. Aldi batzuk amaitzen direnean kontatzen dira, beste batzuk kontatzen direnean amaitzen dira. Gaur, hasten dugun 11 egunetako aldiak ez du amaierarik. Erabileraren aroa ez da eta sekula amaitzen. Euskararen aldia egunez egun ekinez transmititzen da etorkizunera. Berrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Daitzezitz, etorkizuna berreraiki, daitzezitz. Hau ez da txapa simple bat. Txapa honek superbotereak ematen dizkizu, adorea ematen dizu, entzumena ernetzen dizu, eta aldamenekoa eta zu babesten zaituzte. Txapa hau, hizkuntza bezala, magikoa da. Ilusioa pizten du, aldartea poztu eta komunitatea puztu. Txapa da, hitza bezala, askotariko jendea konektatzeko gehitza. Euskarak euskaraldia behar du. Euskaraldiak hiztunak. Eta hiztunek mintzakidea. Txapa soinean eta hitza espainetan, euskaradunon aldia hasten da gaur. Totelka edo arrapaladan, ahots handi edo mehez, ozen zein xuxurlaka. Goxatu belarriak eta astindu mihiak. Hitzez ekinez, distantziak txikitu eta euskararen lurraldea handitzera goazeta. Pausoz pauso, jarri gaitezen martxan, irmotasunez, mugiaraziz geldirik daudenak. Hiztunak batuz, eman euskarari arnasa, mintzakideak elkartuz, eman elkarri babesa. Batera eraginez, erabilera handituko dugu, gehiagorekin, gehiagotan. Jantzi txapa, beraz, eta gora euskara, gora euskaraduna, eta gora euskaraldia.